Ane eta Jon ondo ezik daude. Sendagilearen gana joan eta antibiotikoak hartzeko agindu die. Euren gaixotasunaren eragilea zera baita. Bakterio bat. Izan ere, antibiotikoek bakterioak akatzen dituzte, ez virusak. Horrexegaitik, ez dute balio virusek eragindako gaixotasunak sendatzeko. Adibidez, gripea, hotzeria eta bar. Baina gatozen berriro Ane eta Jonengana. Dagoeneko, medikuak jarritako tratamendua hartzen hasi dira. Eta begira, itxura hobea duteia da. Antibiotikoaren eragina somatzen hasi da. Ara, ze demontreari da Jon. Ezin da tratamendua erdipurdi utzi. Agindutako dosi, ordu eta egunetan jarraitu beharra dago. Ikusten, hau da tratamendu bat amaitu gabe utziz gero, gertatzen dena. Bakterioa indartu egiten da, hala Jonek okerrera egin du, eta orain zailagoa da sendatzea. Antibiotikoak eraginkortasuna galdu egin baitu. Are okerrago, antibiotikoak suntzitzerik ez duen superbakteriori kutsatu egiten da, zabaldu alegia. Beraz, Ez ahaztu, antibiotikoak behar bezala erabili. beti medikuaren aginduz. Beti esandako dosi, ordutegi eta egun kopuruan. Beti tratamendua guztiz amaitu arte. Hobeto sentitzen bazara ere. Sendatuko bazara, Osatu nahi baduzu, olase jokazazu. denon mesederako.